eure saldize bota bidugu, bagoiez. Erosketak euskera zeiteko Durangoko Merkatu Plaza lekoa oso aproposa. Ni nauz, txalo! Geu be, zuek moduen parrandan goiaz. Txaranga, bia, txaranga, torengo da, bia, txalo! Euskara, euskara, urten adi plazara. Haba, arratsaldean denoi. Durango maite dudalako nahi dut Durango euskalduntzeko nire ekarpena egitea. Arratsaldeon, euskarak kulturak batzen ditu, adiskidetasunak sortzen ditu eta aukera hobeetarako ateak irekitzen ditu. Norbanakok daroagu euskara eragile eta komunitateetara, oholtza zein zutondora, herrira. Eskerrik asko Euskaraldiaren hasiera ekitaldi honetara etorri zareten guztioi. Eta batez ere, Errota musika taldeari eta Durangoko Euskaraldiaren 11koa osatu duzuen 11 herritarrei. Durangon duela hilabeteak hasi ginen Euskaraldiaren prestaketa lana. Eta markatu genuen lehenengo helburua betetzen ari garela esan dezakegu. Durangon, dozenaka entitate eta 100 herritar aktibatu dira Euskaraldi hau antolatzeko. 11 ekimen egin dituzue azken asteetan. Eta batzordeak eskerrak eman nahi dizkizue berriro ere. Leloak dioan bezala, elkar mugituz egingo dugu. Elkar mugituz egiten ari gara. Aurreko astean, lelo lehiaketa jarri genuen martxan. Durangoko Euskaraldiarentzat leloa sortzeko. Gaur, lelo lehiaketaren irabazlea ezin izan da hemen egon. Irabazlea Ainhoa Villar Rodríguez izan da. Aizu, maite badozu, berbaizu leloarekin. Euskaraldiaren muinari egiten dio erreferentzia leloak. Alde egotetik, maitatzetik, erabileraren arora igaro behar gara. Ahobizi eta belarri prest izatera. Euskaraldiaren kamiseta eta Durangoko liburu dendetan gastatzeko 80 euroko bonoa dira saria. Horrez gain, hurrengo egunetan batzordeak leloa erabiliko du Durangoko Euskaraldiaren berri emateko. Aizu, maite baduzu, berbaizu. Beno, iritsi da ordua. Bilbon, Tuteran, Maulen eta Euskal Herria osoan manifestu berbera irakurriko dugu aldi berean. Eta horren ostean, danok batera jantziko dugu txapa. Bai, paparrean baldin badaukazue, kendu, irakurketa amaitzerakoan denok batera jantzeko. Bai, erantzi, Zuloak inbarik, venga. Txapa hau hizkuntza bezala magikoa da. Ilusioak pizten du aldartea puztu eta komunitatea puztu. Txapa da hitza bezala askotariko jendea konektatzeko giltza. Euskarak Euskaraldia behar du. Euskaraldiak hiztunak eta hiztunek mintzakideak. Txapa soinean eta hitza Espainetan euskaradunon aldia hazten da gaur. Totelka edo arrapaladan, ahots handi edo mehez, ozen zein zuzurlaka, gozatu belarriak eta astindu miak, hitzez ekinez, distantziak txikitu eta euskararen lurraldea handitzera goaz. Pausoz pauso jarri gaitezen martxan, irmotasunez, mugiaraziz geldirik daudenak. Hiztunak batuz eman euskarari arnasa, mintzakideak elkartuz eman elkarri babesa,
batera eraginez erabilera handituko dugu. Gehiagorekin, gehiagotan. Jantzi txapa berazetan, gora euskara duna eta gora Euskaraldia!